aurreko konta hobeko osatzeko ba sailtasunak e, izan ditugun gure ustez ere ba e, ostopoak eta nola ez ostopoien e, artean ere ba guk ezango nuke e, aurreko legealdian eta aurreko taldeak e, egindako kudaketa ardura gabearen e, erruz ba kontu kontu batekin edo zulo batzukin e, topatu gerala. Ezan bezala ia amala humilioko euroko desfasea edo zuloa supusatuko dute ba, bildukatutako azkenengo erabakiak. Horietatik, e, e, politika sozialitako departamentuan daude, zuloiek, eta bost berriz lurralde busea. Horrek esan nahi du, 2000 Hamasirako aurre aurrekontuak egiterakoan, zulo edo oztopo hoiekin ere topatu garela. Baina, hoiei ere aurre egingo diegula. Zulo hoiek ere guk kontutan izan ditugu, eta hoiek naiz eta oztopo izan edo baldintza izan, bimera eta aurre aurrekontuetan ere, ba, hoiek kudeatzeko erabakiak hartu ditugu. El viernes, portanto, Consejo Extraordinario, Consejo de Gobierno extraordinario para aprobar los presupuestos para el 2016. Elaboración que, insisto, no ha estado exento de dificultades, fruto de la gestión del anterior equipo foral. Nos hemos encontrado con un agujero de 14 millones, 8,6 que son de la, del Departamento de Política Social y 5,3 de la gestión realizada en Ruraldebus.